Kaixo, alia kotiziana, pakistaneko naz, eta amala urte daukot, 2002an jaio nintzen, eta arrezateko naz. Eta gaur erakutsi barri zuet, liburu bat, Jon eta Mirka, ez, doia ba Jon, nau umertzuztegi batean, eta dauko irakasle bat oso txarra, ba ez aiera gustatzen, eta bere lagunek ez diote ondo tratatzen, eta etortzen da Mirka, kanpotik, ez da bere eskolakoa, baina etortzen da, baina, eta laguntzen dio Jonri, ez? Eta joaten dira, ba, gauza baten bila, ze Mirkari galdun jakola, eta bere kideari, kidei aurkitzera. Eta oso ona dau liburua, polita da, eta nahi ni komentatzen duet irakurtzea, eta eta niri ez dut egin bakarrik, ze egin zuten nirekin Iñaki eta Leire, eta oso pozitago da egiteko, baina beraiek bere irakurri dute liburu eta oso pozitago daude.